bueno, historia ezagutzen nuen, ezta? Eta justu, aurtengo martxoan, egun batean, justu nire emaztearekin nengoen Zizurkilko goiko Samilian eskolaren atarian, eta antxe ikusi nuen, amestoiren alaba bere umea jasotzen eskolatik. Eta nire emazteari hasi nintzaren esplikatzen nortzan Vicente Amestoi eta nortzan Jose Arregi, eta oso komplikatua iruditu zitzaidan 5 minutuan dana ondo azaltzeko, baina historia hor buruan neukan, eta zen, baina hau kontatu beharra dago. Hau da, bizi izan zutenek, garaiura bizi izan zutenek eta gogoratuko dute, baina beste askok ez dakite, eta nik uste transmititu beharreko historia dela, historia ederra dalako, ikaragarria da, bildurgarria da, baina hunkigarria ere bai, era berean, ez da? Eta, bueno, alaxi jarri nintzen. Ez dakik gordin kontatu dudan, kontatu dut, ni berez ez naiz kazetaria edo saiak eragilea, fikzioak egiten ditu normalean, ez da? Novelak, ipuinak, umentzako kontakizunak, eta kasu honetan ordea, erabaki nuen fikziorik gabe kontatzea, ez da? Kronika baten moduan, naiz eta hasieran batez ere literarioki modu dotore edo liriko batean dauen kontatuta, ez da? Gaiak eskatzen zidan horrela kontatzen ikuste. Bada pelikuleroa, baina egiaz gertatu zen.